Ekainaren 29 arte lekuz leku jaialdia ospatuko da Bilbon. Jaialdi honen eskutik bilbotarrak gure kaleetan paseoa ematen gaudela, dantzariekin egingo dugu topo. Baina, ni baino hobeto Marianek kontatuko digu zer da jaialdi honetan bildu dozuen. Arratsalde on, Marian? Kaixo. Seigarren urtea da, ez? Aurtengoa jaialdi hau antolatu duzuela. Zelan urtetan zehar eta zelan joan da jendearen aldetik zenolako harrera izan duzue? Hombre, nik esango nuke hasi ginenean, lehenengo urtean, jendea topatu zuen hemen dantza, ezta? Eta, oso harrera ona izan genuen, baina, nik esango nuke, denbora pasala, jendea badaki, hemen topatuko duela, eta, egiten du ahalegina ona hurbiltzeko. Zer du berezia jaialdinek? Azken batean ezohiko proposamen bat egiten duzu, ez? Dantza antzokietatik atera eta kalean jarri. Gure asmoa da hurbiltzea dantza hori jendeari. Hau da, jendea ez du egin behar ahalegina antzerki arreto batera joateko, baizik eta paseatzen den bitartean edo dagoen bitartean, topatzen du bapatean dantzari batzuekin. Eta normalean, gelditzen da, harritzen da ikusten ari denarekin, ere hurbiltzen da hirira bestera batean. Esan duzu jendea kalean dagoela eta bat-batean topatzen dela dantzariekin, baina zuek pistaren batzuk jartzen duzu, ez? Puzgarriak jartzen dituzue, kontatu hori, zelan jakin dezakegu non dagoen dantzaria? Bai, guk egiten dugu egitarau bat eta hori banatzen da eta jendea hurbiltzen den guztia badauka egitarau hori. Baina pentsatzu genuen, bai jaialdia identifikatzeko egin genuen puxika handi bat, eta ez bakarrik marka, jaialdiren marka emoteko, baizik eta jendea ikusten badu puxika hori altu dagoena, badaki jarraitzen badu edo ara joaten bada topatuko duela zeo zer interesgarria. Hori Bilbon topatu dezakeguna, baina esan daiteke antzeko jaialdiak ere mundu mailan egiten direla, ez? Ez dakit zirkuito baden edo zelan jartzen zari harremanetan mundu mailan dagoen beste jaialdi batzuekin. Guk badaude lan egiten dugu Bartzelona eta Zaragozako jaialdiarekin. Orduan, adibidez aurten, ekarriko dugu beraiekin batera, Koreatik etortzen diren 3 talde. Eta, bestera batean ezin izango zen posible, bidaiak eta horrelako jendea mugitzeko, zaila delako, baina hori elkarrekin egiten dugunez lan, posiblea da rekursoak topatzea eta, ona ekartzea. Mundu mailako artistak, mundu mailako lanak, baina zenolako ezaugarriak dituzte lan horiek? Azkenean antzokietan egoten den oholtza, fokoak eta barra luze hori kalean ez dago, kalea dago bakarrik, zenolako ezaugarriak edo nola moldatu dantza bat antzoki baterako eginda dagoena kalean antzesteko edo dantzatzeko? Kasu batzuetan edo kasu gehienetan eginda daude kalean egiteko. Artistak badakite non dantzatu nahi duten eta beraientzat ere da erronka bat, ezta? Kalean dantzatzea eta beste publiko mota batekin. Hemengo publikoa desberdina da, batzutan hori esan duguna ez da etortzen dantza ikustera, baizik eta topatzen du dantza hori. Eta orduan, dantzari pilo eta gero eta gehiago saiatzen dira, horrelako lanak egiten. Orduan, beraiek bilatzen duten marko bat, eta, badakizu zer topatuko duten gutxi gora bera hemen. Asko pilo baten ere egiten dute lana justo konkretuki leku honetan egiteko. Baina gero egia da ere beste batzuk egiten dutela lan antzerki areto batean, eta orduan, klaro, beraiek jakin behar dute, hor begiratzen dugu beraiek bai guk, ze momentuak edo ze zatiak diren egokiak hemen lantzeko. Denbora guztian ari gara esaten jendeak topo egiten duela bapatean dantzariarekin, zenolako aurpegiak ikusten dira kalean? Publikoaren aldetik zenolako harrera ikusi duzue? Egia esan, betidanik da oso, erakargarria guretzat ere, ez da guk ikusten dugu nola dantzatzen duten, baina batez begiratzen dugu nolakoa den jendea edo nola zeharrera duen jendearen aldetik. Eta egia esan, ikusten duzu jende nagusia eta umeak oso naztuta, baina beti mundu guztia harridurarekin, gehienetan, harridu horrekin bapatean hau zer da, agian ez dute inoiz ikusi dantza. Baina nik esango nuke, harridur hori egokia eta, de hecho, jendea normalean jarraitzen du pusika,
zuk ikusten duzu pertsona bat, agian amona bat etorri dela paseatzen, ikusi du edo egin du topo dantza momentu batekin, eta ikusten du puxika amaitzen da, txalotzen du, eta ez dakit zenbat gustatu zaio, baina ikusten du puxika mugitzen dela eta jarraitzen du. Zergaitik aukeratu duzue leku hau, eta ez igual, agian hau da Bilboko, ez dakite zonalde berriena, ez? Zergaitik ez Bilbon historia luzeagoa duen beste leku bat, edo zimaz beste lekuren bat, zergaitik hau? Hombre, hau orain dela 6 urte sortu zuenean, edo sortu zenean, ia zen zona berri bat, orain ja bagaude ohituagoa, badago garbiago, badago montatuago, ezta? Baina garai hartan oraindik zen oso berria. Eta iruditu zitzaigun oso lotura handia zeukala dantza kontemporanearekin. Orduan pentsatu genuen egokia izango zela. Eta egia zen ikusi genuen ze emaitza onak ematen zuen lekua, gainera, ez dago zaratarik, ozio leku bat dalako, eta orduan iruditu zitzaigun egokia zela, eta erabaki genuen ez aldatzea, ez dakit hurrengo urtean zer gertatuko den, baina printzipioz ondo funtzionatzen du. Ari gara denbora guztian kaleaz hitz egiten eta dantzaz, baina zeozer gehiago ere badu programa horrek, ez? Zeozer gehiago biltzen du programa horrek. Bideoari ere tartetxo egin diozu, ez? Bideoari eta Frantziari uste dut. Dinot, Ciudades que Danzan zirkuito horren barruan edo, bakoitza gaian badauka bere ezaugarri propio, hori argi eta garbi dago, baina danak dira dantzan, bakarrik arlo horretan mugitzen dira. Eta guk, pentsatu genuen agian beste gauza bat egin genezaken. Eta hasieratik ja sortu genuen, bideoren apartado edo. Adibidez aurten, pentsatu dugu hemengo jendea ezagutzen du, batez be gazteek, ezagutzen dutela orain momentu honetan egiten ari den dantza, baina batzuetan ez dakite nondik etortzen garen, ezta? Orduan erabaki genuen, agian gure inguruan egiten ari den dantza hori etortzen da Frantziatik edo. Oinarrituta dago Frantzian, 80 eta 90 hamarkadetan egiten zen dantza hori. Eta horretarako hori aurkezteko ekartzen dugu Solans Dondi, Andre hau egin du lan Frantziako zentro koreografiko guztietan, eta berak egingo digu panoramika hori, hori egingo digu. Hori non egingo zuen, hori ja kaletik atera ez, eta sartuko zaretela antzoki batean, ez? Ez dago beste remediorik, hori ja bideorena kalean egiteko saiatu gara, baina ez du funtzionatzen ondo, eta orduan eramango dugu La Fundición Aretora. Programa eskuan dekozula, gura baduzu, labur bada ere, kontatu apurbet zer da egun hauetan topatuko duguna. Egunero badaude 5 talde, leku desberdinetan, hasten gara, lekua da Guggenheim Euskalduna Jaurigiraino, eta tarde horretan mugitzen gara. Orduan, hurbiltzen den jendea bakarrik begiratu behar du, non dagoen puxika eta jarraitu. Hartzen badu gitarau bat, topatuko du nortzu diren eta ze dantza mota egingo duten. Baina gauza da, puxika jarritzea eta han topatuko dute dantza. Altxorren bat, horrela aipagarria programa horretan, bereziek aipagarria dena? Ezke, danak dira altxorra, zintugu esan. Dinot, oso desberdina dira, guk saiatzen gara abaniko zabal bat erakusten, ezta? Eta, topatuko ditugu talde batzuk, adibidez, koreatar dira oso teknikoak, baina oso teknikoak dira, baina batzuk egiten dute hip-hop, beste batzuk neoklasikoagoak dira, beste batzuk, eta arko abaniko horrekin mugituko gara. Orduan, ekainaren 29 arte, altxor asko ikusteko, hor ikusten dugu programa horretan ikusten dugu altxor horre guztiak ikusteko aukera,
Eta esan dezakegu Bilbo kaleak dantzan jarriko dituen jaialdia izango dugula, hemen Abando Ibarrako pasealekuretan, ez? Bai, hori horrela izango da. Orduan bakarrik guraldi polit honekin eta horrela, nik esango nuke oso aukera ona izango dela, arratsalde polita pasatzeko, txukuna pasatzeko. Beraz, jendea animatu daitela.